Etxe berean bi kirolari profesional egotea ez da ohikoena. Muruatarren etxean kasuistika hori gertatzen da. Pilota eta saskibaloia dituzte ogibide, Ander Muruak eta Irene Muruak urren ez urren. Ander, uztailean be sartu gara eta zela doia denboraldixa? Ondo ez, oin denboraldixa bukatzen dugu udiakin, oin uda hasi berritan gaz, torneo desente, San Ferminak be iristi ardaz, eta oin horrekin. Urtiak eukidau gozotik eta gazitik. Zerekin geratzen zara? Gozuakin ez, nik uste dut gozua izen dela asko zati handixagoa ez. Urten da kasi perfecto, kenduta hori azkeneko final hori buruz burukoa, baina bueno, txapelketa behin nik uste dut ona inabuela eta horrekin gelitzen az. Hola euen, pentsauta? Ez, pentsauta, baina ez duzu pentsatzen holan urtengo da niko, bueno, ez dakit ni naz gehiago igual jutia, azte o, bueno, helburu txiki hauekin ez. Eta lauterrikoa, bueno, zenipinela jokatu nagoen, binakakoa txapeldun, eta gero buruz buruko azkarretu izan, eta indako lanakin oso gustora. Bigarren urtia, profesionaletan, lehenengoa baino zailagoa gogorragoa izan da edo alderantzez? Nik uste dut hobia izan dela ez. Bai gehien disfruta duten urti izan da, egia da bai emaitzak aldeko erori jatela. Eta bueno, alde horretatik nik uste bai lehenengo urtiak lagundu zuztela zein zan nire maila ikusten eta jokua klaru eukitzen. Eta horrekin batera nik uste bigarrena izan dela oso ona. Profesional mailan egotiak gauza asko emango zotzun, baina kendu baita ulertzen dut, edo? Bai, bueno, nik uste dut hori denei ez, azkenien gure bizitza desberdinagoa da, gauza gure lagunek eta itxen da gauza asko ez dugu itxen, baina bueno, nik uste dut denak firmako zabila gure tokien egotia, bueno, nire bintzat ez kostatzen azkari bat, afariren bat alde batera guztia partio bategatik, eta alde horretatik, bakite privilegiagoak garela alde hori ikusitza, eta alde horretatik problemaik ez. Etorriko dira, ez da beste gari batzuk? Bai, ez, denboria denetako dago ez. Bukatzen dugunean, gainera udaran eta holan tokiz-toki biltzen gare, eta badaukagu disfrutatzeko eta holan aukeria, eta oso ondo. Irene, bukatu da lehenengo denboraldixa, Idekan. Zelan joan da? Ondo, oso gustora egonaz, oso ondo hasi ginen talde moduan, gero egin hor batxetxo bat, baina bueno, nik uste dute talde temporada ona izan dela, eta ni bepozik nahu indakoakin. Hori hasieran pixkat kostau jaten transizionetia edo, baina bueno, gorutza junaz eta uste dut lan ona indotela taldia jalik eta gehien laguntzen. Etxera itzultzean orduan erabaki ona izan zen? Bai, ja 5 urte egon nintzen kanpuan eta ja etxera gure nauen buelta, nauen gure ja Espainiako beste toki batera edo jutia, gure nauen hemen etxean egotia, eta oso pozik nahu hartutako erabakiakin. Ez da samurra, esan gura dut etxeko talde baten, maila horretan, zeure lekutsua ikia eta esango neuke, Irenek lortu dauela. Bai, hori ez da erresa izan, azkenean taldean ja hemen daz 30 urtetako jendia, esperientzia asko daukon jendia, baina bueno, hori poliki hor sartu dotanka. Eta ez da samurra bestiak beste, badakitelako ala irakurrikia, Azu Muguruza entrenatzailea oso exigentia dela, oso zorrotza dela. Zela izan da berakin lan ikia? Oso positiboa izan da, asko ikasi dut, bera urte mordo bat doie horri dekan lanian, eta egia da bera dela pixkat pinon fijo, asko kosteta jako igual ideiak aldatzia edo jende berria hartzia, baina bueno, nik zuertia aukidot, kriston aukera manduzte, asko ikasi dut eta oso pozik nahu berekin. Eta gainera badakigu, urrengo denboraldixan bertan jarraituko dozula? Bai, beste urte batez urtetarako daukot kontratua eta hor egongo naz beste urte bat eurekin, 10-tik 7 renobau dugu, hasi talde nahiko berdintxua izango da eta hor jarraitzen duten borrokan. Zertan hobetu da badakigu, kanpoan egondako 5 urtietan asko hasi zariela,
Baina denboraldi honetan zenbat, zertan aldatu da Irene idekan? Esango nauke igual mentalki izan behar nazela pixkat indartsuagoa, igual egon azoituta oin arte minutu gehiago jokatzera zieratik edo, eta orduan mentalki bai gogorra izan azor jarraitu dut lanian eta gero fizikua azkenean gehiago nik uste dut indartu naz, oso jende indartsua urte askotakoa dagoelako, eta bi aspektu hori izango nagoen indarra eta mental. Murua eta murua, ez dela oso ohikoa. Etxe berian profesionalak dian bi kirolari eukikia, ez da? Ez da ohikoa, ez. Bat urtetzi zaila da bai, gutxi ematen da eta bi zailagoa. Baina nik uste dut bakoitza jundala igual bere aldetiko, bakoitzak beri egin dagoela eta nik uste dut gero bixen artien bai lagundu garela eta hala suertatu dela. Egisa da, adinean be oso gertukuak zai, ez? Horrepen laguntzen dau, akaso igual gauza berdinak egiterako orduan edo? Bai, urte terdi bakarrik eramaten gare, eta txikitatik biak ibili gare kirol ezberdinak itxen, ni igual palan ibili nintzen bera pelotan, bera saskibaloian be, eta hor ibili gare kirolak itxen batera txikitatik. Etxien elkarte zarienean laurok, zuek eta gurasuak, zeri buruz egiten duzu berba? Gehienak kirola, ez? Azkenien zer esana ematen dago bakoitzak itxen dagoena eta nik uste dut bata bestiei galdetzen abertzelan jundien asteburuko partiduak edo entrenamentuak eta gehienak kirola. Eta gero azkenean esan dugun moduan, bitxoik guztetan jako kirola, orduan ni pozik nago entzutiaz berai zelan jun jakon eta berai be interesetan jakonik itxendotena eta horri biltzen gare bata bestean partiduak be ikusten eta asko hitz egiten dugu kirola buruz. Ander, txikitatik ikusten xakon Ireneri saskibaloiarekiko zaletasuna? Bai, beti hori txikitatik ibili izen da saskibaloian eta jarraitu dutenetan ikusten jakon, beti igual despuntagu itzen zabola asko, igual infantil maietatik aurrera edo zoze gehiago eta gero ez dakizu nora iritsi bidean bakoitza, baina bai ikusten txikitatik ondo mute jakola. Zu saskibaloian jokatu duzu, baina zu garbi zeukan zuria zala pelota txikinagoa. Bai, 17 urtera arte doibili nintzen junior lehoko urtia egin nagoen saskibaloian, baina argi naukan pelota zala niria, saskibaloia be asko gustatzen jaten, eta indikan be tartia daukotenetan saiatzen az tiro batzuk guetatzera edo, eta telebizan bai asko ikusten du, baina garbi naukon pelota zala niria. Eta Irenezu, pelotakin txokora dejadak eta itxiana? Bai guztau izan jate, azkenian Ander txikitatik ibili da pelotan eta frontoi onduan bizi gare, eta bera hor ostiralero behintzat egoten zen frontoian eta nibe hor egoten nintzen bere onduan, asko guzteta jaten eta gero garai hartan neska asko ezabizen pelotan, orduan palan hasi nintzen, baina guzteta jat asko ikustia be partiodanak ikusten ditut, urduri jartzen zen arren, baina disfrutetan dut. Saskibaloia ikustera joaten zara? Bai, aloteretan, hemen Donostian eta daukienean, zaila da koinzidentzia be libre egoten edo, baina daukotenetan joten hasi ikustera edo bestela telefonoan edo telebistan ikusten dut. Aurretik, zurekin ondako lehenengo aldixian, badakit, Arrasatek herriarteko irabazi ebenian, zuan banderadun izan zinen. Oina Arrasaten pelotan herriartekoan ez dabil, baina orduko oroitzapenak badakotzu, txapelketa hartakoak? Zehoze bai ez, gogoratzen az, hori final egunien nien naukon 6 urte, 2007an izen zen, eta gogoratzen az horre pelotan ibiltzen zienekin, final hori jokatu zaioenekin, eta egiza esan oso rekuerdo politxa dela niretzat eta gero hori xantza be bai, eta mendi gutxira taldia ateratzeko aukera dauen. Irene, nolakoa da izaera, Ander? Aldera zaila. Esango nuke orokorrian lasaia,
gauzak patxada sartzen ditu, ez da asko prekupetan, baina gero egia da kirolarako eta holan oso zerixua eta disiplinaua dala. Eta arrebia, nolakoa da, Ander? Igual pixka da antzekoa, ez dakit indartsua, nik uste dela izaeraz eta jokuz, ez dauena kasu honda saskioloian baloi bat galdutzat emuten, eta gero bebai sakrifikau bienien eta gauzak zerixo hartzen dauen neska bat. Aipatu doztazu San Juanetan gutxi bilizariela, baina aisialdirako aukera dakotzunian opor eguntxo batzuk edo asteukera bat libre, ez dela oso ohikoa zuengan, ze ikia dozue gustoko? Ni normalian apuntetanaz lagunak itxen dauen edozein planetara, azkenian eurak beti dabize mugitzen, ondartzara, Donostira, de compras, eurekin jutenaz, edozer gauza itxea daukot gustoko, mendira, ondartzara, eta eurekin edo taupan kafe bat hartzia, olako gauza normalak itxen ditut. Anderrepe bai? Bai, nik uste hori lagunekin egon, ez dago askotan aukera asko beraiekin egoteko eta beraien planak itxeko, eta gero zarautzera eta jutia asko gustatzen jat, eta denbora daukotenien saiatzen asko juten bertara. Ez baldin bazitzen heldu zarien lekura, nun ikusten duzu egun burua? Esan gura dut, profesionalak zai, ontaz bizi zai, baina bestela? Bueno, nik justo ikasketak ateratzeko denbora eduki nauen profesional izatera paso aurretik, eta hezkuntzarako ikasi nauen, magisteritza eta IBF-akin, eta nik uste dut hor ikusten dutela nire etorkizuna. Irene zu? Nik karreria estatu batuetan bukatu nauen, matematikakin itxun eta gero zientzia de datos, masterra, eta uste dut egongo nitzela igual enpresaren baten edo datuekin jokuan hor. Zuen artean, ekin dituzue pikiak, guazen saskibaloian tiro batzu botatera, guazen pelotan, zuen artean badau... Bueno, itxeko eta saskibaloian ez pelotan itxia... Zailago da, Bai. Zailago da, eta niri asko gustatzen jat jutia. Aspaldi ez gara egun, ze besuak eta kargatzen die, eta postura ezberdina die, eta horre aste bete edo jai eukiezkero baina gutxitan eukitzen dugu, baina denbora daukogunien saiatzen gare tiro batzu botatzen. Ondo moldatzen da irukuak ineta? Bai, oso eskudona dauko, ni baino nagoan ikuste dut, baina hori gero oso indartsua da eta niri ondo etortza jat olako fisiko indartsu baten aurka jokatzea eta horri biltzen gare pikauta. Partide bat irabazten duzunean, Irene, zenekin, zein etortzatzu burura lehenengo aldiz, ze pertsona edo zer? Ez dakit igual nire gurasoak esango nuke, ze azkenean eurak beti goten di hor nire partiduak ikusten edo Anderrenak eta badakit ni posten hazen moduan eurak igual ondion gehiago posten diela eta euretaz akorretanaz. Ze, klaro, hemen daku bi anai-arrebak profesional, baina beste bi hankak dia gurasoak. Bai, igual kantxatik kanpo gehiago sofritzen da, gu baino, azkenean gure esku dau neurri batien ze itxen dugu, baina nik uste dut nire ikustea jotera zinean, igual jokatzen da behinen baino nervioso egoten dela, eta ez da erreza kanpotik bizitzia, baina ohituta da, zurte asko izi holan, eta asko gehiago dien. Segi egurrian, eskerrik asko. Zuei, Zorionak. eskerrik asko. Bai.